Ixa izpiak. Aurretiko gomendioak. Ez da prestakuntza berezirik egin behar. Prozedura hasi aurretik komunera joatea gomendatzen da, irudibidezko diagnostikoaren eremuan ez baitago komunik. Iritsiera eta erregistroa. Joan zaitez adierazitako itxarongelara eta erradiologiako teknikare batek hartuko zaitu. Prozedura azalduko dizu eta ixe izpien aretora bideratuko zaitu. Prestakuntza fisikoa. Aztertu beharreko eremuaren arabera behar bada arropa batzuk eta zeinbat osagarri, bitxia, gerrikoa eta bar, kentzeko eskatuko dizute. Prozesua. Teknikariak posizio egokian jarriko zaitu, zure meikuak eskatutako erradiografioa lortzeko. Segurtasuna. Erradiografia egiteko, teknikaria kontrolgunera joango da. Elkarte zientifikoen eta babes erradiologikoko adituen gomendioen arabera, ez da beharrezkoa babesgarriak erabiltzea ixa izpien erradiografiak egiteko. Amaiera. Proba amaitutakoan eta irudi ongi atera dela egiaztatu ondoren, joan zaitezkeela esango dizute. Emaitzak. Erradiografia zure medikuari bidaliko zaio zuzenian azter dezan. Adimen artifizialeko programa bat erabiliko da erradiografiak aztertzeko eta hezurretako hausturak detektatzeko. Meikuak adimen artifizialaren emaitza berri ikusiko du eta behin betiko diagnostikoa egingo du. Ohar gehigarriak. Haurdun bazaude edo egon zaitezkela uste baduzu, garrantzitsua da medikuari edo teknikariari jakinaraztea, prozedura egokiak aplikatzeko. Eremu berean, erradiografia bat egin badizute berreziki, jakinarazi teknikariari eta informazio horrekin nahikoa den ebaluatuko dute.